Ibaiari hartutako ura itzultzen diogunean tratatu gabe edo egoki tratatu gabe, arriskuan jartzen ari gara ibaiaren beraren eta ingurunearen bizitza. Horregatik, isurketa guztiek beharko dute beti emakida bat eta kontrol bat. Emakida onartzerakoan hiru baldintza hartuko dira kontutan. Zer isuri behar dugun, zenbat isuri behar dugun eta noiz egin behar dugun. Ez baita gauza bera ibaiak emaria handia edo txikia duenean egitea. Emakida onartzearekin batera kanon bat ordaindu beharko dugu eta kanon horren dirua berriz erabiliko da ibaiaren osasun ekologikoaren kontrol eta jarraipenean eta baita ingurunea egokitzeko lanetan ere.